Aberastutzen ez dan gizona, hori da gizon prestua. Bere lagunen ondasunera ez doakio eskua. Hau ez da legezkua, ez arrazoiezkua. Zergaitik degun ikusten, nola handiak txikiakatik, boltsak betetzen dituzten. Mundu honetan justiziarik ez da sekula ikusi. Juez jaunaren ofizioa hori da gauza itxusi. Trampak dira nagusi. Legea dute hauzi, behin deklaratu zutenak. Premiatuak izango dira, erruz lapurtzen dutenak. Nire herriko alkate jauna eta paisa dirade, gure baserri aberatz batez dirurik pagatu gabe, ederki egin jabe. Gaurkoa da edade justiziarik estana. Negarrez dago zeru altuan, ama Virginia lastana. Honen gainean esan bihar dut, bertso honeitan egia. Naiz aserratzen bada nirekin, justiziaren begia. Nola gogorregia da nirekin legia, hoiekin berriz, suabia. Ala ni ere izango nintzan, jaunaren bildur gabia. Euskal Herrian jaio ez banaiz, ikasi nuen dotrina. Ez da zilegi bide gabia, bilau fariziokina. Negarra ta sotina da niretzat propina, nik irabazitakua. Etor dakidan barkazioa, jaunaren grazitakua.